ziurrenik izango da, zer hobetua. Baina gaur udaletan eta gure herrian ematen ari garen pauso guztiak goraipatu nahi ditugu Gipuzkoako Foru Aldundian. Lan bikaina egiten ari gara denon artean, herriz herri, erakunde honetan, batzorde zein herri ekimenetan. Elkarren errespetuan eta elkarbizitzan asko irabazi dugu legealdi honetan Gipuzkoako herrialdean. Hau da bidea eta etorkizuenan ere landu beharrekoa. Ziur gaude, hau dela bidea.